Kaixo, Garbiñe Iriarte naiz, Tolosaldea Lanbide Heziketako irakaslea. Bideo tutorial honetan adieraziko dizuet adimen artifiziala ebaluazioa eta feedbackerako nola erabili dudan. Nere kasuan erabili dut Gemini eta Gemini erabili dut ikasgelan jartzeko galdetegi bat egiteko. Geminiei galdetu diot erdi mailako mikroinformatika sistema eta saretako teknikari zikloko irakaslean naiz, sareko zerbitzuak modulan firewall unitatea landu dugu, ikasleak kontzeptuak barneratu dituen aztertu nahi dut, firewall unitaterako galdetegi batekin, 8 galdera egon behar dute. Galdera true false motakoak eta multiple choice motakoak izango dira. Galdera bakoitzean esan zein den erantzun zuzena. Galdera bakoitzean feedbacka eman bai erantzun zuzenean eta bai okerretan. Orduan hau egitenen, ikusten dut ja galdetegia sortzen nahi dela, hemen esaten dit zein dan egiazkoa eta feedbacka nola da, baina ematen dit erderaz. Orduan esango jotena da, mesedez, euskaraz egiteko, eta bain, egin goitena da berdin-berdine, baina euskeraz. Orduan ikusten dut oso ondo daola. Orduan goitena da, esango jotuain, nik galdetegia nola ikasgana jarri behar dudan, gift formatean nahi dut, eta eskatuko jotena da gift formatuan emateko. Baina konturatzen naiz formatoa ez dela egokie, ondo ez ditela hain, eta orduan ningoetena da beste adimen artifizialako herramienta bat erabiliko dut, hobeto egiten didanez. Orduan hone etorriko naiz, kopiatukoet, eta saiatuko naiz Copiloten egiten. Orduan Copilotei hemen galdetzen diotena da, me podrías poner este cuestionario en formato GIFT, esaten dit baietz, emateko, emateiot, hemen itxatzi diot zein dan galdetegie, eta hemen japeak ematen dit GIFT formatun. Orduan nahi ningoetena da, hau kopiatu eta sartukoet testu editore baten. Testu editoren sartzen dut, eta hain ningoetena da gorde. Gordekoet, tekiste motakoa, bai? Eta hain ningoetena da ikasgelara etorriko naiz, eta ikasgelan esango jotena da galdera bankura galdera hauek igotzeko. Hortako kategoria bat sortzea dauket firewall kategoria, hau bertan io ez, nire kaso hain ningoetena da fitxategi hori importatu, esango jotena da GIF formatua nahi detela, eta hemen ningoetena da igoko de fitxategia, fitxategia da hau, igokoet, baina esango jot importatu, eta ja konturatzen naiz galdera guztik jarri dizkitela hemen, galdetegin. Oain izango litzekena da galdera bankutiken galdetegi bat sortu eta galdera bankutiken hartu galderak, eta ja preste egongo litzeke ebaluazioa. Hau da guztia, eta mila esker.